Egunerokoan pertsona berriak ezagutzea ez da ezohikoa den zerbait, baina norbait ezagutu eta gutxire jazartua zarela sentitzea beste kontu bat da. Hori gertatu zaioa zuzen 28 urte dituen Irati Rossignoli. Hendaiako saltegi batean erosketak egiten zituen unean gizon batek bere txartel profesionala eman zion. Bere lanbideak karreta piztu eta berarekin hizketan hasi zen. Mugiko zenbakiak elkar trukatu eta hor hasi zen ametsgaiztoa. Eta biharamunean, bideo bat, mezuak, deiak, hani pentsatu dut, Jesus, igual gehiegi ez. Eta orduan, nik eguna bukatzean, arratsaldeko 7:00, deitzen dut. Eta esaten diot, berak galdetzen dit segituan. Eta ze, ikusteko agera gaur gauean, eta nik esan diot, aizu. Ni nekatuta nago, egongo naiz lasai, nire etxean, eta oratuko naiz goiz. Eta haserretu zen segituan. Segitzen zuen agresibo eta insistitzen. Eta nik esan nion, betxu, segitzen badezu, azkenean blokeatu ingo zaitut. Eta segitu zuen, orduan nik kolgatu nuen. Enun segituan blokeatu. Deitu nindun berriro, hori WhatsAppetikan. Deitu nindun berriro linea normaletikan, blokeatu nuen. Deitu nindun 3 aldiz en numero privado. Hirugarrenean erantzun nion eta esan nion, beitu, segitzen badezu denuntziatuko izut poliziari. Insultatu nindun. Orduan, esan nion, jazta, onaraino denuntziatu ingo zaitut. 17 deitu eta azkenean Donibane Lohitzuneko komisaldegian salaketa aurkeztea erabaki du. Sentizutakoa plazaratzeko nahian, Facebook sare sozialean bizitakoaren berri eman du gazteak. Mentuan, ez dakit, sentitu nuen bernula dena ondo adierazita, kontatu nuen historia, gertatu zen historia, jarri nun baitare bere izena, nun bizi zen, bere argazkiak, eta gure arteko konbertsazioa eta hori guztian argazkiak. Argitalpen horrekin zer bilatzen zuen gazteak? Sustengoa, hasteko lehenengo. Eta gero baitare jendeak jakitea eta nirekin bukatzea asunto hau. Ze horrela komunikatzen den pertsona batek horrela egiten du normalean denekin. Eta pentsatuet bazegola beste kasuren bat edo. Ahatik, espero etzun erantzuna jaso du gizon beraren gandik jazartuak sentitu direnen beste 30 emakumeren testigantza jaso dituelako. Pentsatzen nuen egongo zirela, baina 30, 3 egunetan, 3 egun bakarrikan egonda publikazioa bertan. Ostras. Egoera antzekoa bizi duen horri mezu bat bidalira izan dio. Bakoitzak egiten du sentitzen duna, ez? Baina nik esango nuke salatu behar dela. Osea, nahi badugu zer lortu salatu behar da. Eta bakitzaia dela, jendeak zer esango duen, eta azkenean askotan epaituak sentitzen geha baitare horrelako kasutan. Eta igual du, batzuk epaituko gaituzte, baina beste batzuk sustengatuko gaituzte, eta hori da garrantzitsua. Nik uste dut horretan zentratu behar dela. Salaketa jarri eta poliziaren deiaren zain dabil Irati Rossignol, aferak zer segida izan lezakeen jakiteko.